Kaixo egunon, Visual Studio Code, OpenCode eta SP866 mikrokontrolagailuak programatzeko gida azkar bat egingo dizuet. Biozientzien digitalizazioa ikasgaian, SP866ak, NodeMCU bezala ezagututakoak, erabiliko ditugu. Hau aurrera eramateko, lehenik eta behin, ordenagailuan administratzaileak izan behar duzue. Beraz, ezarpenetara joan, eta zuen erabiltzaileak administratzailea ez baldin bada, bideo hau egiterik ez daukazue. Beraz, mesedez, sare administratzaileakin kontaktatu edo zuek zuen ordenagailuaren administratzaile ahalmenak lortu bideo hau jarraitu aurretik. Aurrera. Lehenik eta behin, Visual Studio Code instalatuko dugu. Horretarako, Visual Studio Code horrira joan eta Windowserako dagoen azken bertsioa jetxi. Jetxi ondoren instalatu, denari ados, eta programazio ingurunea instalatuko dugu, lehen da bizi. Ari zaigu programazio ingurunea instalatzen, eta Visual Studio Code martxan jarriko zaigu. Zerbait desberdina etorri zaizuen hoi, sign in, ez izenik eman ez Googleen eta ez GitHuben, eta plan aukera aukeratu. Berariazko aukerak aukeratu. Hemen daukago Visual Studio Code. Visual Studio Codeen SP866ak programatzeko bi luzapen instalatuko dizkiogu. Platformio idatzi eta platformio instalatuko dugu luzapen bezala eta baita platformio big buttons ere. Biak instalatuko ditu. Etxe. Eta Visual Studio Code itxiko dugu. Irikiaz gero, hemen izango ditugu gure bi estentzioak. C++ estentzioa ere, C/C++ estentzioa instalatzeko gomendatzen dizuet. Instalatzen ez duzuen hoi, ondoren irikitzen duzuenean, hemen berak galdetuko dizue, instalatu nahi duzuen edo ez. Baietz esan. Ados? Behin Visual Studio Code instalatuta, orain OpenCode, gure adimen artifizialeko agentea, instalatuko dugu. Hortarako, lehenik eta behin, Node.js instalatu behar dugu. Bestek hauek utziko dizkizuet bideoaren esplikazioa atalean. Windows Installer eta Node.js instalatuko dugu.
Dena bai, eta aurrera. Behin Node.js instalatuta daukagunean, PowerShell, Windowsko PowerShell irekiko dugu beti ere administratzaile gisa. Eta PowerShellean OpenCode instalatuko dugu. npm install -g opencode /i. Honek OpenCode adimen artifizialeko agentea, edo agente multzoa instalatuko digu gure gailuan. Eta azkenik, path bat gehituko dugu. Gure erabiltzaileak OpenCode exekuta dezan patha. Kode guzti hauek bideoaren esplikazioan utziko dizkizu. Instalatua dugu OpenCode. Orain, ireki dezagun Visual Code Studio. Visual Code Studio ireki dugunean, lehenengo proiektu bat sortuko du. Platformio. Korea instalatu eta proiektu berria sortu. Hemen, platformiok berak proiektu berria sortzeko aukera ematen du. Eta pauso hau garrantzitsua da. Proiektuari digitalizazioa deituko diogu, gure plaka ongi aukeratuko dugu, ESP8266 plaka bat, kasu honetan NodeMCU 1.0 izenez ezagutua, eta default location aukeratu beharrean, gure ordenagailuko dokumentoak karpeta aukeratuko du. Platformiok karpeta horren barruan, dokumentoak karpetan barruan, digitalizazioa proiektua irekiko du. Digitalizazio proiektu honek, source eta horren barruan dagoen main CTP artxibo honetan dauka, momentu honetan guk NodeMCU-an sartu nahi dugun programa nagusia. Hone artea doz, hemen eskubitan txata itxi egingo dugu, eta terminal berri bat irekiko dugu. View terminal. Eta terminal horretan OpenCode exekutatuko dugu. OpenCode exekutatzean gure adimen artifizialeko agentea biztaratuko zaigu. Hemen behean euki berrian, nahi eskubitan eukitzea gustatzen zait, beraz eskubiko botoia, panel position, right. Eta eskubitan jarriko. Azkenik, kode honei, build moduan dago, erreminta hau erabiltzen ikasiko dugu. Baina, momentuan, bideo amaitzeko eskatuko diotena da, programa honetan, programa hau aldatu eta 2 segundutako blinka duen programa egin. Mesedez. Adimen artifizialeko agenteak errepositorioa begiratu, programa ikusi eta aldatu beharko luke.
pixka kontatzen zaio, eta hementxe programa egin digu. Programa hau. Platformio Big Buttons aplikazioari esker, gure mikrokontrolagailura igoal izango du. Momentu honetan, programa mikrokontrolagailura igotzen ari da. 8%an igo du, 16%raino, amaitzen duenean, Blink programa exekutatzen ikusi beharko genuke. Alegia, leda dirdirka. Bai, ez da? Hortxe daukagu. Bueno, hemen dauzkazue Visual Studio Code eta OpenCode instalatzeko bideogideak. Sorte ona izan dezazuela instalazioarekin.